zuek sari aurteko Plentziako jaizetako Antolintxu eta Madalentxu. Suposatzen dut zuentzako gogorea izango dela karu hori artea, ezta? Bai, nire ustez gogore handiena da. Hori demokratikoki eta zure herrikoiak eta hori da ikaragarria. Antolintxu eta Madalentxu izan da, ze egiteko daiko zue jaizetan? Leku guztian egotea eta hori, eta disfrutatzea, jaian disfrutatzea. Hori da, bakarrik. Zelan ikusten duzuela, nori aguantauko duzue, lan gogorra da, jaietan egon da eramangarria. Etzaz durazki gogorra. Zaioa bakarriko 38 urte eta oso gaztea da, fiestera, nahiko fiestera da, orduan gantxo gaz egateko, baina bueno, berdin da, oso pozik gauz. Ez dirudi eguraldirik onena izango dugune jaietarako, espero dugu atertzea eta eguraldia hobera egitea, baina hala ez balitz ere zer esango zeniokete kanpotarrei, Plentziarrok nik uste jaietan murgilduko direla, kanpotarrei jaietara hurbiltzeko. Bai, etortzea, oso jai politak direz eta denetarik dauze gauzak eta etortzea mundu guztia. Guztiak eta ondo pasa, hori da bakarrik, bai.